Ongi izan YouTuberen zale guztiei, nire izena, Naia Ayeste da eta 17 urte ditut. BookTuberen lehiaketan parte hartzea gura nuen. Beraz, gaur Jon Arretxeren Estolda Jolasak liburua ekarri dizuet. Sagaren laugarrena da, beraz, nire gomendia gustoko baduzue, lehenengo liburutik hasi irakurtzen. Liburu hau klaserako irakurri behar izan nuen, eta hasieran ez nuen gogorik. Baina irakurri hasi eta gero iritzi saldatu nuen. Gainera, 204 orrialde bakarri ditu, beraz, azkar irakurtzen da. Liburuaren protagonista Toure du izena, beste pertsonaia asko ere badaude. Gure protagonistaren helburuak betetzen laguntzen dutenak, baina aurrera hitz egingo dugu horretaz. Toureren lagun garrantzitsuenak hauek dira, alde batetik Osma dekogu. Toureren anaia bezalakoa da, izan ere oso lagun onak dira. Geroago Sihab dekogu, taberna baten lan egiten du eta Toureren lagun oso ona baita. Ere aipatu dezakit Kristina, edo Saken ere deitutakoa, bere amante zuria. Eta pertsonaia asko gehiago ere agertzen dira historian zehar. Toureren helburua bere senide baten hiltzailea aurkitzea da. Baina, arazo asko sortzen zaizkio. Adibidez, atxilotzen dute, Ziara bidali, eta azkenik Bilbotik kanporatu. Afrikan amaitzen du. Toure Afrikan bakarrik sentitzen da. Baina Alou ezagutzen du, Osmari esker. Alou bere etxean bizitzen izten dio. Gure protagonista eta Alou, une asko elkarrekin egoten dira. Eta abentura asko bizitzen dituzte. Geroago Toure detektibea bihurtzen da. Eta misterio asko argitzen saiatzen da. Baina mafioso batzuk protagonistarekin haserretzen dira. Eta hiltzen saiatzen dute. Beraz, ura eskutatzen da. Eta Bilbora bueltatzeko modua aurkitzen saiatzen da alik eta azkarren. Baina denboraldi horretan jende asko hiltzen da. Ezagutzen dituen lagun gehienak. Bueno. Edo agian mafioso batzuk hiltzen dituzte. Gertaera askoren ondoren bere helburua lortzen du eta Bilbora bueltatzen da. Baina, han ez da historia amaitzen gainera. Nola lortzen du Bilbora bueltatzea? Noren hiltzaila bilatzen ari da? Bere lagunak hiltzen dira? Hori guztia jakiteko liburua irakurri beharko duzu. Ora hemen zergaitik gustoko izan dudan. Misterio asko agertzen dira. Pertsonaia oso erreala iruditzen zait. Izan ere historioan zehar, bere izaera aldatzen du. Orduan, interesgarriago bihurtzen da. Guzti honek kontuan izan da espero dut liburua irakurtzea, benetan oso ondo dagoela, eta espero dut bideo honetaz gozatu izatea. Beraz, eskerrik asko bideo hau ikusteagatik eta ondo izan!